Bueno, bideo honetan 29. orrialdeko 17. ariketa, eta dino, simplifikatu. Bueno, lehenengo gauza aztertuko dugu zer esan nahi dauan erro bat ematen dozkuenean, esaten badozkue simplifikatzea. Bueno, esaten dozkuenean erroak simplifikatzea kontutan izan behar dugu pare bat gauza. Ia, lehenengo, errotzailea eta errokizunaren berretzaileren arteko erlazioa, zatikia, simplifikatzea da. Hau da, erro baliokide bat bilatzea, zer esan nahi da honek. Bueno, ematen dozkuela erro hau. 12 erro aberlau. Hau, berreketa bezala adierazten badugu, ikusten dugu, hau dala aberlau 12. Hemen berreketa honen berretzailea da errokizunaren berretzailea eta erroaren errotzaileen arteko erlazioa, bai? Lau 12. Hau esan nahi dau errotzailea eta errokizunaren berretzaileen arteko erlazioa. Hau da, zatiki hau. Zatiki hori simplifikatu daikegu, kasu honetan da 1/3, eta hau berriro erro bezala bihurtzen badugu, lortu dugu erro baliokidea. Hau da, erroa simplifikatzen dugu, bai, erlazio hori, lau 12 erlazio hori edo zatiki hori simplifikatzerakoan. Bueno, hori da, lehenengo gauza kontutan izan behar duguna. Bai, beti erlazio hori, lau 12, bai, berretzailea eta errotzen arteko zatiki hori simplifikatzea. Egin daikegu berreketa bihurtuz edo jarraian erroa aztertzen badugu. Bai? Bueno, bigarrena. Bueno, horrengo gauza kontutan izan behar duguna da ahal izan eskero, biderkagaiak errotik atera behar dugu zala. Orduen kasu honetan, 3 erro b ber 15. Hau, berreketa lez ipintzen badugu da 15 3. Eta hau, simplifikatzen badugu da b ber 5. Hau da, egin dugu zatiketa bat, 15 zati 3, bai, berretzailea zati errotzailea, 5 eman dozku eta hori da ateratzen diren B kopurua esan daigun, bale? Bueno, B ber 5. Bale, hemen azpimarratu dut ahal izan eskero. Beti ezin dugu biderkagaiak errotik atera. Eta noiz da posible? Ba, errokizunaren berretzailea, hau da, kasu honetan 15, errotzailea baino handiagoa denean, hau da, 3 baino handiagoa denean. Bale. Orduen, noiz atera aldugu? Beti berretzailea, errotzailea baino handiagoa denean. Kasu honetan, zatiketa hau zehatza izan da. Bale, zer gertatzen da, zatiketa hori zehatza ez bada. Bale, demagun daukagula 3 erro z ber 11. Bale, orduen, berretzailea handiagoa errotzailea baino. Beraz, zeozer atera daikegu. Bueno, orduen, bihurtzen badugu berreketa izango zen z ber 11 eren. Hau ezin dugu simplifikatu. Baina bai egin daikegu zatiketa bat, ze azkenean zatiketa bat da. 11 zati 3, 3, eta ondarra 2. Zer esan nahi dau? Ateratzen direla z ber 3, bai? Eta barruan geratzen dela z ber 2, ondarra, bai? Eta errotzailea ezaztu. Orduen, egiten dugu zatiketa eta lortzen dugun zatidura da ateratzen den biderkagaiaren berretzailea. 3 kanpoan eta ondarra 2 barruan. Bueno, guazen ariketak egitera, orduen. Ia, lehenengoa. 4 erro 3 ber 3. Kasu honetan, berretzailea txikiagoa da. Beraz, ezin dugu atera biderkagaia, baina bai simplifikatu aldugu berretzailea eta errotzaileen arteko erlazioa. Hau da, lehenengo kasua da. Beraz, nahi badugu ipintzen dugu berreketa lez edo bestela jarraian, 2 laurden, eta hau simplifikatzen badugu 1 biren. Eta erro bezala, erro 3. Vale? Benetan hemen daukagu 2 bat eta berretzailea bat da. Gertatzen dena da, ez dugula idazten. Urrengoa. Berretzailea errotzaile baino txikiago, beraz ezin datera, baina bai simplifikatu daikegu. 8 12. Zati lau egiten badugu, 2 eren eta erro bezala, izendatzailea errotzailera, 3 erro a ber 2. Urrengoa. Kasu honetan, berretzaile handiagoa da. Beraz, atera daikegu zeozer, ezta? Bueno, berreketa lez ipintzen badugu, 15 5. Kasu honetan, simplifikatu daikegu. A ber 3.
Hau ja ezin dugu erroa bihurtu. Berretzailea ez dalako zatikia, beraz horrela geratzen da. A ber hiru. Bueno, urrengoa. Ia, kasu honetan daukagu A ber bi, B ber lau, guztia ber bat zortziren. Orduen biderketaren berreketa da biderkagai bakoitzaren berreketa, beraz. A ber bi, ber bat zortziren, bider B ber lau, ber bat zortziren. Beraz, A ber bi zortziren, bider B ber lau zortziren, eta bakoitza simplifikatzen badugu, A ber bat laurden, bider B ber bat biren. Eta erroa bihurtzen badugu, lau erroa eta erro B biderkatuta. Beste era batera, izango litzateke aurkitzea zatitzaile komuna, metik, bi, lau eta zortziren zatitzaile komuna da bi, eta dana zatitzea birekin. Beraz daukagu, A ber bi, zatitzen badugu, zati bi izango zen, A ber bat, B ber lau, zati bi izango zen B ber bi, eta bat zortziren, bat laurden. Beraz, hemen daukaguna da lau erro A B ber bi. Jarraian egin daikegu, hemetik, bilatuz zatitzaile komun bat. Zortzi, bi eta lauren artean dana egiten badugu zati bi, hau da zortzi zati bi lau, A ber bi zati bi A ber bat, eta lau zati bi bekarratu. Orduen, hau be gauza bera izango litzateke, gertatzen dena da, lau erro bekarratu oraindik simplifikatu dugula gehiago eta horregatik lortu dugu erro B. Danak egongo lirateke ondo. Bueno, kasu honetan, daukagu erroaren erroa, badakigu erroaren erroa dala errotzaileak biderkatzea, erroen propietateak erabiltzen badoguz, 12, A ber zortzi. Orain, berretzailea txikiagoa da errotzailearena baino, orduan ezin dugu biderkagaia errotik atera, baina bai simplifikatu daikegu. Orduen, ipintzen badugu berreketa bezala, izango litzateke A ber zortzi amabiren, hau simplifikatuz, zati lau egiten badugu, bi eren, eta erroa bihurtzen badugu berriro ere, hiru erro A ber bi. Hau beste, ariketa hau bestera batera egin daikegu. Jarraian hasieratik berreketa bezala adierazten badugu, izango zen barrutik kanpora, A ber zortzi, ber bat laurden, ber erena. Berretzaile guztiak biderkatzen badoguz, daukagu zortzi amabiren. Eta horrela ja jarraituko gaunke bestean bezala. Eta azkenengo ariketa, kasu honetan, berretzaileak, 6 eta 9, errotzaileak baina handiagoak dira, beraz zeo zer atera ahal izango dugu. Orduan, hau era desberdinetara egin daikegu. Egin daikegu erro bezala, bakarrik esaten A ber 6, 6 zati hiru, bi, beraz, bi kanpora, eta B ber bederatzi, bederatzi zati hiru, hiru. Eta hau amaituta gongo litzateke. Ez badugu hain argi ikusten, bihurtzen dugu berreketa, A ber 6, B ber bederatzi, ber erena, orain berreketen arteko biderketa, biderkagai bakoitzaren berreketa. Beraz, A ber 6, ber erena, B ber bederatzi, B ber bederatzi, ber erena, eta hau izango zen A ber 6 eren, B ber bederatzi eren, eta simplifikatzen badugu A ber bi, B ber hiru. Emaitza bardina. Orduen, erroetan beti joan algara berreketen propietateak erabiltzen edo erroenok erabiltzen. Argian ikusten duguna.